Larun batean urte bat bete da Urruñan bizi zen Log Zakelo desagertu zenetik. Geroztik bere senarra preso dago Monde Marzaneko kartzelan. Bere defentsa eramaten duen Antuan Dugaz abokatuarekin hitz egingo dugu gaurko saioan lehen aldiz. Arratsaldeon ikusentzuleok, urte honetan kasua gertutik jarraitu duen Iurre Bidegain lankideak argazkia osatuko digu jarraian, baina lehenik asteburuak utzitakoak ere aipatuko ditugu, besteak beste Hirigune Elkargoak egindako batzarrean etxebizitzaren gaiak askorako eman baitzuen. Ongi etorri. Etxebizitza izan da beste behin Hirigune Elkargoak larun batean egindako batzarraren gai nagusia. Hainbat neurri eta bilan egin dira gai honen inguruan. Tartean, Lemer Etxaniz legea oinarri hartuta Euskal Kosta Aturri eremuko 5 herriei dagokien hirigintza plana bozkatu da. Eta 1000 hektareako eremu baten barnean eraikitzen diren eraikin berrietan ezingo da bigarren etxebizitzarik egon. Ego Baxe Nabarreko 54 herrientzat eta Zuberoako 36 herrientzat tokiko hirigintza plana ere onartu da, non azken urteekin alderatuz zoruen artifizializazioa 50% jaistea adostu den, baina dentsifikazioa 0,5 igoz, ohitura aldaketa eskatzen duen neurria eta baita zerbitzu eta lanpostu berriena ere. Etxe bizitza sozialei dagokienez, 2021-27 planaren bilana ere eginda. 21-23 urteetako datuak aintzat hartuta, ez da lortu espero zen 157 iristea. 133koa izan da bataz bestekoa, 2023ko salbuespenarekin. Orduan eraiki diren etxen 159 sozialak izan bait dira. Faktore askoren ondorioa bada ere, Urruñako auzapezak honako hau eskatu du afera bideratzeko. Etxeak alokatzen diren prezioak kuadratzen dira, mugatzen dira, eta nik diot berbada, eta segurazki ere, berko litakela eta berko dela, gauza bera egin, lurren prezio horieri dagokionez. Horrek zer galdatzen du, biztan da lege bat, uste dut gaur lurraldeuntako gure hautetxiek mezu hori barneratua dutela. Amets ederra izan da iraunduen artean, baina ezin izan da bururaino eraman. Milaka lagunek Lionen eta beste hainbatek Baiona eta Euskal Herrian Abiron Baionari bultza egin bazioten ere ezin izan dute Estat Tulusan alguztiduna gainditu. Partida ongi hasi zen txuri urdinentzat, baina fite eraman zuen Tolosak emaitza bere aldera eta Baionarrek partida ona egin bazuten ere, batez ere bigarren zatian okzitaniarrak gehiago izan ziren eta titulua defendatuko dute larun bateko finalean, Parisen. Edozein moduz, zaleak harro eta gustura beren taldeak erakutsitako jarrerarekin eta urtengo sasoina lortu dutenarekin. Biziki ongi zen, ongi josatu dute Tolosaren kontra, eta konten gira hemen, erdi finaletan ailatu arte. Plazera hartu dut, egia egan, babaiz, eta astapenean denek txasen ginuen zafralia bilduko zutela Baionesek, eta ongi jokatu dira eta borokatu dira bihotzarekin. Biarritzen Harrotasunaren martxaren 25. edizioak 100 lagun bildu ditu aurten ere. Hondartza handian hasi dute martxa eta Galegi Lafayette parean flashmob bat eskaini ostean, balneario hiriko txokoak koloreztatzen jarraitu dute. Festa giroa bai, baina euren eskubideak aldarrikatu eta defendatzeko eguna dela diote antolatzaileek. Oso zoriontsu daudela dio horren beste jende ikusteaz, ikusgarritasuna lortu, beren eskubideak lehen lerroan eman eta beren aliatu eta komunitateko kideak mobilizatzeko balio duelako. Urte bat pasada Log Zakelo Urruñan bizi zen emakumea desagertu zenetik. Geroztik poliziaren ikerketak aurrera jarraitu badu ere, ez da 54 urteko emaztearen arrastorik aurkitu. Log Zakeloren senarra Alexis Rugetek preso jarraitzen du poliziak ustezko hilketaren egilea dela uste baitu. Denbora luze honetan familiak gauza bakarra eskatzen du. De dire oui, alors, tout simplement. Eskatzen diot sinpleki erratean non dagoen Log, guretzat, baina batez ere aurrentzat.
Antoine Tugazek Alexis Jugeren defentsa eramaten du. Eta bere erranetan urte oso luzea izan da Lor Zakeloren senarrarentzat, baina aldi berean kasuaren konplexutasuna kontuan hartuta urte beteko epea laburra da. Hain zuzen, denbora honetan bilaketak egin dituzte eta 100 pertsona baino gehiago galdezkatu ditu poliziak. Ikerketak aurrera egin duen bitartean abokatuaren ustez bere bezeroa mediatikoki kondenatua izan da eta egi guztiak ez dira esanak izan. Juget jaunaren kontra jotzeko zer da hurrengo etapa zer asmatuko dugu. Hain zuzen, Lor Zakeloren senideek Alexis Juget persona zorrotz bat bezala definitu dute. Gainera, Baionako prokuradoreak iaz eskinitako prentsaurrekoan esan bezala, senarra bizirauletzaren zalea da, kirolaria, ehiztaria, eta Ipar Euskal Herriko barne aldea rasongi ezagutzen du. Horren aurrean, zer gordeko luke, ez da 3 kontserba gorde dituelako biziraulea dela. Azpimarratu duenez, gaur egun ez dago elementurik frogatzeko bere bezeroa bortizkeria hiltzaileen egilea dela. Vous définir en quoi Monsieur Juret aurait été l'auteur de violences qui sont des violences mortelles. Lor Zakelo azken aldiz hemen ikusia izan zen Urruñan bere aurrak eskolara ekarri zituenean. Biharamunean poliziak bere senarra atxilotu eta geroztik preso dago. Urte honetan aski izateko 3 eskaera egin ditu eta 3 ukatuak izan zaizkio. Abokatuak azaldu du ezezkoa jaso duen bakoitzean kolpe bat irudikatu duela bere bezeroarentzat. Gainera azaldu duenez, Frantziako legeak behin-behineko atxiloaldientzat epeak finkatzen ditu eta epe horiek baliatuko dituztela gaineratu du. Aldiz familiak bizi osorako kondenatuak direla uste du. On est condamné à perpétuité, nous. Dirudienez, kasu honek luzera joko du. Letradunak uste du Lor Zakeloren desagerpenari lotutako auzia goizenik 2028ko ekainean iraganen dela. Au plus tôt, hein. Mais pour moi, ce sera 28. Lor Zakeloren desagerpenaz gain Alexis Jugetek beste prozedura bati aurre egin beharko dio. Baionan lankide ohi bat ustez erasotzeagatik epailaren aurrean pasa beharko da. Abokatuak dioenez, kasu horri dagokionez Alexis Juget satisfo sentitzen da aukera izango duelako gertatutakoaren aurrean bere bertsioa emateko publikoki. De pouvoir s'exprimer devant un juge et de manière publique. Aipaturiko auzia azaroaren 6an iraganen da Baionan. Urtero legez ekainaren 21 eta udararen hastapenarekin, musikaren egunak kolore guztietako doinuz jantzi ditu Ipar Euskal Herriko xoko eta bazterrak. Baionan dantza eta musikaz gozatzeko parada izan zuten ostiraleko errugbi festondoa etzutenek eta larun bateko irudi ederrauekin doakizue gure gaurko agurra ikusentzuleok. Bihar arte!